Ni agurtzanen naiz, Usurbildarra, 58 urte, eta 2005 urtetik pixkat kirol mundun, batez ariketa fisiko gidatuetara formatuta. Hasiera bateko formakuntzak zian talde gidatuetan eta kardio aldetik behiratuta, aerobika, espinina, eta bidean izan nuen irakasletako bat, pixkat sartu ziana, gaur egungo zentro honi behira, kardio inpakto handiko aktibidadia zian, eta pixkat esate ziana, nola jarraitze bazu, 50 urtekin, zure belaunak, zure aldakak egongoia, xisko da. Eta pixka bideratu zian, gaur eguna izen, pilatesko instruktora edo monitora horta, ez? Hasieran kosta zitzaiten, urte asko, etzan asko ezagutzen, baina pixkat hasi nintzen buelta bat eman asuntuai, kardio egiten jarraitzen nuen, baina lan konstiente hortan murgilduta, gorputza landu, sentitu, indar entrenamentu hori, hasi zitzaiten sartzen, pixkat gero ematen dituen jarduera intensoetan erantzuteko. Zer eskainiko ez du lokal berri honek? Lokalian eskainiko etena, lan egingoa talde txikitan, ze nik nire ibilbide honetan probatu ditu zentro kiroldegik, talde 15-20 pertsonako taldiak, jarduera o aktibidade batzutako zoragarria da, imaginatu zu 15 bizikletakin, eta zu hor klasia ematen, baina gero egia da, behar batzuta pertsonan beharretara iristeko, ja pilatesekin hasi nintzanean, entrenamendu funtzionaloi, hipopresiboak, talde txikitan eskainikoet, bai pilatesko klasiak, entrenamendu funtzionala, hipopresiboak, eta helburua pixkat hasieratik izangoa lan konstiente hortatik itea. Konstientzia horrekin, etortzean pertsona orok, gorputza ezagutu, landu, indartu, iteko aukera izango. Zu bakarrik zaude, batazuta txikitan? Bai, hasiera batean, hasiko naiz bakarrik, guain ordutegi bate irikikoa, eta hasiko naiz ni bakarrikan. Gero aurreago, baina momentuz, ni bakarrik helduko jot honi. Noiz ireki nahi dezu edo irikitago? Urrengo, 28-29, goizta atxalde ate irikiak iteko asmoa da, ekainak batian, martxan jartzeko. Orduan, ate iriki horiek helburua izangoa ni bertan egongo naiz, jendia nahi dut gerturatzea, zentrua o lokala ikusi, eta pixkat, zuri nahi zen hau dana esplikatzen, konkretugo, materiala ikusi, espazioa ikusi, zeskenikoan, ordutegi, kuotak, bai. Eta zergatik da garrantzitsua ariketa fisikoa egitea? Ariketa fisikoa askok entzute ez da behar, o moda dihoazti. Igual egia da, ze modalidade nola entrenatu, baina ariketa fisikoa azkenean helburua da nik hor pixkat gure bizio ohituretan txertatu behar deu. Ez bakarrikan ja pentsatuz, noski baietz, guain bakizu 60, 70, 80 urtean nola iritsiko gehan, ez? Baina, bakoitzak bere errealidadeaka, orduan batzu 8 ordu eserita pasako ditu, beste batzuk zutik postura berdinean, eguneroko bizitza horri lan ordutan aurre egiteko eta lan ordutatik kanpoa, osasuntsu, mentalki, fisikoki sentitzeko, da nik uste erraminta. Eta hainbeste lesio ikusteian, gerri, kadera, belaunak, nik uste dela erraminta oso potente bat prebentziorako. Lesio, min, prebentziorako, bai. Eta zein daude bideratuta saio horiek? Aipatuzu jende helduarentzat, umeentzat? Dena, bai, adibidez, nik azkeneko formakuntza batez bideratuet, nik pertsona orontzako irikita egongoa, azkeneko formakuntza eta behar hori ikusten nulako emakumean fisiologia errespetatuz nola entrenatu emakumea hilekoa jeste zaigunetik, ni beste entrenatuet, klasia eman dizkiet, 84 urteko emakumeari baitare. Orduan da pixkat, nik formatu nahi zen hortan, pertsona oro irikita dago, gizonezkoak entrenatu ditut, jarraitzet, baino, pixkat galduta bilatze ginean, emakumean fisiologia hortatik besate genuna. Hilekoa jaiste zaigunetik,
bizi aldan arte. Eta zergatik erabaki ez du orain zabaltzea? Bueno, urte askotako, esaten dena, ni hasi nintzen 2005an, pixkat mundu hontan, 2019tik ja pasa nintzen zentro txikigo batea, fisio eta osteopata zentro batian, kiroldegiak utzi eta formatu handi horiek utzi talde hondik eta talde txikigota, eta beti nintzen formatzen, eta banakan inguru bate bai, eta beti indet herritik kanpoa lana. Urte batzuk ondu nintzen kiroldegi, baina herritik kanpoa ez, eta hortzeon, banakan ingurun etxetik hasita, pixkat animatze ziatena, usurbilen falta da, baina, karo, ez, eta, egia da nik nire bizitzako momentu batian krakitet, geldiune bat, lasaitzen naiz pixkat, formatzen naiz, ikusten nun azkeneko aipatu izuten emakumean nola entrenatu formakuntza hori, nire ibilbide hortan gehitzet, eta horrazte zaiz sortzen, igual bain da momentua. Herrin, bertan, eta, beste urtetako lana, esperientzia, baina, hemen hasteko. Eta aipatu duzu, emakumeak hilekoarekin daudenetik eta nabaritzen da aldea emakume batek hilekoa auki ez? Bai. Pixkat idea baitare, lehenengo gure gaztetxoak bai, ja pixkat edukazio kontu hori hilekoa jiste zaigunetik ez dela bakarrikan zikintze dugu, eta, aber urrengoa noiz datorren ez. Emakumea hilekoa jiste zaigunetik urrengo berriz zikintzen hasi arte, gure hormonak dira asko, gure bizitzan oso importante dian alterazio hormonal horiek ez. Orduan, pixkat ulertzen jakiti horiek, eta nik formakuntza hortan, eskainiko nilekena nik estrategia horiek fase bakoitzian, hilekoa behin zikintze duenetik berriro zikindu arte, fase bakoitzian gutxi gora bera nola entrenatu, intensitateak, indarra, mobilidadia, eta badak zer ikusia. Gero egila da, pertsona bakoitza mundu bat dan bezala, emakume bakoitzaren mundu bada. Orduan talde txikitan lan egitearen garrantzioi, bakoitzan behar horietara iristeko, bai. Eta da pixkat norbeak bere ezagutza hori, eta, esplikatu inbihartzaile baitare, jakin inbihar deuz, eta mundu bat baitare, emakumeen beak askotan ez deuna indeu, nahiz ondo sentitzen, beti aurrea indeu, baina, badaude, esplikazio batzu daude, motibo batzu daude, eta, pixkat gorputzai entzunez, eta, ja, evidentzi bidez demostratuta duen gauza hori entzunez, estrategiak eta erramintak bilatu, nola entrenatu, nola elikatu, bai. Ez dakit zerbait aztu zaiten galdetzea, oso gehiago esan ez? Batez animatzea jendea ikustea, gero lokala ikusi, ze sensazio ematezkion, entzun pixkat igual ze eskainikoan, eta gero hortik aurrea, eta gero komentatu nahi nun baitare, batzoen ginun bilera eta bestian nik emakumean hain naizen aitzeiten, azkenek urtetan ebai, paziente onkologikoak bularreko minbizilekin bateze, eta, asko harrapatzeu gaina ja nire generazio gaztego, espazio goxo bat baitare, ze, badakigu, tratatu ez tratatu, eta, dena ire izaizkigu, indarren tramentua ze importantia dan, tratamentu neon ez zeon, paziente horientzako bai, edo erabiltzaile horientzako, talde txikitan, eukiko aukera hori baitare, ariketak izan indarra, etzaite genuna, momentu hortan, egokituz, emakume horrek. Bularreko minbiziak? Ez, bai, orokorrian, espero talde horiek aldan gutxi nahi izatea, hola izango litzake, baina, realitatea ere bakigu zein dan, eta, baita ere irikita egon goala, laguntzatxo hoi edo eskaintzeko.